Kaixo, bideo honetan liburuko 60. orrialdeko 6. ariketa egingo dugu, errodun ekuazioak. Errodun ekuazioak egiten dugu zanean, argi izan behar dugu zeintzuk izan behar diren jarraitu behar dugu zan pausoak. Kontu handiarekin egin behar dugu, bai? Lehenengo pausoa beti izango da erroa isolatzea. Kasu honetan, ekuazio honetan erro bakar bat agertzen da, baina bi agertu eskero, adibidez bigarren apartadoan, lehenengo isolatuko dugu bat, eta gero bestearekin lan egingo dugu. Bai? Orduan, ekuazio errodun bat agertu eskero, erro bat agertu eskero, horixe bakanduko dugu. Orduan, minus erro bi ekizken iru, eta ekiza bigarren atalera pasatzerakoan bat ken ekiz. Bigarren pauso izango litzateke bi atalak berretzea. Orduan, bi atalak esaten dugunean, kasu honetan, erroaren aurrean minus bat dago, biderkatuta dago minus bategaz, lehenengo atala esaten dugunean guztia egon behar da barruan, barne. Orduan, lehenengo atala berbi egiterakoan, minusa, azkenean minus bat denez, hau da, daukagula hause ez, bi ekizken iru, eta guztia berbi. Biderketa bat denez, bakoitzaren berreketa egin behar dugu ez. Orduan, minus hori berretu iterakoan positibo bihurtzen da. Eta erroa, karratzerakoan edo berretzerakoan, bebai desagertu egiten da. Beraz, daukaguna da bi ekizken iru. Eta bigarren atala, eta kontuz honekin ze askotan astu egiten jaku, bigarren atalan daukagu laburbidezko formula bat. Beraz, bat ken ekiz karratu, da aken b guztia karratu. Beraz, hau da, akarratu, ken bi ab gehi b karratu. Beraz, bat karratu bat, ken bi ab, ken bi bider bat bider ekiz, bi ekiz, gehi b karratu, ekiz karratu. Eta hau izaten da, ariketa hauetan egiten dugun akatzik eta nabarmenena, askotan astu egiten jaku, laburbidezko formula kortze dago zara. Orduan bihurtu dugu errodun ekuazio bat, bigarren mailako ekuazioa. Beraz, orain zer egingo dugu, pasatu gai guztiak, atal berdinera. Ni pasatuko dut, bigarren atalera ekizkarratu hor positibo daukadalako, erosoago iruditzen jata. Beraz, 0 bardin, hasten gara ekizkarratuekin, ekizkarratu, gero dekogu, minus bi ekiz, ken bi ekiz, minus lau ekiz, eta bat gehi iru, lau. 0 berdin ipintzea hor edo ipintzea hemen, bardin dozku. Horrek ez dauz ikurrak aldatzen. Guk esaten dugunean ekiz berdin iru edo iru bardin ekiz, bardina da, kasu honetan gauza bera. Orain, ebatzi behar dugu bigarren mailako ekuazioa. Zelan, erabili aldugu bigarren mailako ekuazioen formula, baina konturatzen bagara, hau da, laburbidezko formularekin, faktorizatzen badugu, hau da, ekizken bi karratu, errezago. Beraz, hemen dekogu ja, ekiz berdin bi, soluzio bikoitza. Orain, errodun ekuazioetan, ebatzi dugunean ja, azkenengo pausoa izango da, emaitza egiaztatzea. Eta hau, bai ala bai egin behar dugu, beti egiaztatu behar dugu. Zergaitik, hasi gara errodun ekuazio batekin, eta aztertzen badugu hasierako ekuazioa, ematen du lehenengo mailakoa dela, eta bakarrik emaitza bat lortuko dugula. Baina gero, berretu egin dugunean, bigarren mailakoa lortu da. Beraz, baldintzak aldatzen direnez, posiblea da lortutako emaitza bai izatea, bigarren mailako ekuazioaren soluzioa, baina ez izatea hasieran planteatutako ekuazioarena. Beraz, zelan dakigu hori? Lortutako emaitza egiaztatzen. Orduan, zer egingo dugu? Ekiz berdin bi ordezkatuko dugu hasierako ekuazioan. Beraz, idatziko dut ekuazioa, behar bada argiago ikusteko, hau da emondakoa, orduan hemen sartuko dugu gure emaitza, bi. Bi ken erro, bi bider, hemen bi ken iru, joango gara kalkulatzen, hause da, bi ken erro, lau ken iru, hau da, bi ken lau ken iru da bat, eta erro bat da bat, beraz, bat. Eta bat da emoten dozkuena,
bai? Bai, orduen hori izan nahi dau ondo dagoala. Gure lortutako emaitzak, bai, bada hasierako ekuazioaren soluzioa. Bueno, bigarren apartaduan. Bi erro dekoguz, bai? Beraz, beti daukaguzanean bi erro, bakandu ingo dugu bakar bat. Bale, zein gure duguna. Izan daiteke, adibidez hau x gehi lau, hau bakantzen dugu, izten dugu bakarrik atal batean, eta bigarren atalera, izango da, minus bi, gehi erroa, edo erroa ken bi. Erro 6 ken x, ken bi. Vale. Bigarren pausua, berretzea bi atalak. Beraz, lehenengo atala berbi, bigarren atala berbi. Hau garrantzitsua da idaztea. Horrela idazten dugunean, konturatzen gara adibidez, bigarren atalan daukagula laburbidezko formula. Vale? Kontuz honekin, bai? Kontuz, vale? Kontuz. Vale, orduen, lehenengo atala, dekogu erro bat, berbi, x gehi lau. Eta bigarren atala, hau da, a, ken bi, berbi. Beraz, eukiko dugu akarratu, ken bi ab, gehi b berbi. Bueno, orduen, lehenengo a da erroa, beraz, erroa 6 ken x berbi. Ken bi ab, bi bider erroa, bider b, bider bi. Gehi b karratu, bi karratu lau, bale. Garatzen dugu, x gehi lau, bardin. Erroa berbi, geratzen gara errokizunagaz, 6 ken x. Ken, tamen daukagu, bi bider bi, lau, lau bider erroa. Gehi, bi karratu, lau. Bale, laburtzen dugu hau. Urrengo pausua izango danez berriro erroa bakantzea, egingo duguna izango da gai guzti hauek pasatu lehenengo atalera. Vale? Eta utziko dugu hau bigarren atalean. Vale. Orduan daukagu. X gehi lau ken 6 gehi x ken lau. Eta geratzen jakuna bigarren atalean da minus lau bider erroa. 6 ken x. Laburtzen dugu lehenengo atala. Beraz, daukagu. Bi x lau eta lau 0 ken 6 bardin minus lau bider erro. 6 ken x. Bueno, orain era desberdinetara egin daikegu. Vale? Batzuk, aukeratuko duzue, ja dagoan bezala ja karratu egitea. Vale? Hau da aukera bat. Eta beste modu bat, izan daiteke, pasatzea minus lau biderkatzen dagoela beste aldera zatitzen. Orduen, daukagu, bi x ken 6 zati minus lau, bardin erro 6 ken x. Vale. Modu honetara konturatzen gara lehenengo atala oraindik ere simplifikatu daikegula. Ateratzen badugu biderkagai komuna, bi bider x ken iru, zati minus lau, bardin erro 6 ken x, simplifikatzen dugu. Orduan geratzen jakuna da x ken iru, zati minus bi, bardin erro 6 ken x. Ona heldu garenean, bai modu desberdinetara egin daikegu. Vale? Batzu behar bada aukeratzen duzue, dagoan bezala, errodun ekuazio bat, erro bakarra, dagoan bezala berretzea. Vale? Berretzen dugu, eta orduen hau izango da, x ken iru guztia berbi, zati minus bi berbi, lau, bardin, 6 ken x, bai? Erroa eta karratu desagertzen dalako. Hau da modu bat, eta jarraitu aldugu ametik. Eta beste batzuk, dinogu karratu egin beharrean, vale? Hemen, pauso honetan gagoz, vale? Eta berretu baino lehen, bi hau pasatu daikezue, biderkatzen beste aldera, vale? X ken iru, bardin, minus bi bider erroa, vale? Edo aukeratzen duzue minus aiztea lehenengo atalean, eta orduen izatea minus x gehi iru bardin bi bider erro 6 ken x, bai? Abia puntuak desberdinak izan daitezke. Vale?
Bueno, vale, dena den, ona heldu basarie, orain karratu egiten baduzue, vale? Edo ona heldu basarie eta karratu egiten baduzue, vale? Lortuko dana gauza bera da, vale? Bueno, orduen, nik hemen jarraituko dut zatik honetan. Orduen, x-ken 3 karratu. Hemen daukaguna da laburbidezko formula. Gogoratu, erroduen ekuazioetan askotan agertzen jakuz laburbidezko formulak. Orduen, x karratu, ken 6x gehi bederatzi, zati lau. Eta lau hori pasatu aldugu beste aldera biderkatzen, lau bider 6 ken x. Beraz, x karratu, ken 6x gehi bederatzi, berdin, hogeta lau, ken lau x. Beste aukerak egin eskero, helduko ginateke gauza berdinera. Vale, frogatu. Vale, orain, pasatzen badugu dana lehenengo atalera, x karratu ken 6 gehi lau minus 2x, eta bederatzi ken hogeta lau, ken 15 berdin 0. Dugu bigarren mailako ekuazioa, bi plus minus erro, bi karratu minus lau bider bat bider minus 15, zati bi, hau izango da minus lau bider 15, minus bider minus plus, irurogei gehi lau, irurogeta lau, beraz, bi plus minus erro irurogeta lau sortzi, zati bi. Eta bi emaitza lortzen doguz, x azpi bat berdin bi gehi sortzi 10, zati bi bost, eta biken sortzi minus 6, zati bi minus iru. Bueno, bi emaitza lortu duguz, eta orain egin behar duguna da egiaztatu ea lehenengo hasierako ekuazioa betetzen da ben edo ez. Orain ordezkatzen dugu, orduen x dagoen lekuan, idazten dugu gure emaitza. Orduen bost gehi lau, ken erro 6 ken bost, bueno, izango da erro bederatzi, ken erro bat, erro bederatzi da iru, erro bat da bat, beraz honen emaitza da bi. Eta bi ez da minus bi, beraz, x berdin bost ez da soluzioa. Bigarrenean, minus iru ordezkatzen dugu, orduen erro minus iru gehi lau, ken erro 6 ken minus iru kontuz minusekin, bueno, hau izango da minus iru gehi lau, da erro bat, ken erro 6 gehi iru bederatzi, eta honek emoten dau bat, ken iru, eta bat, ken iru, bai da minus bi, bai? Beraz, x berdin minus iru, da ekuazio honen soluzioa. Hau da emaitza.